Yeah. Remix. How you want it? I got it. Mendilauta irrati saiotik. Gaur grafitilari eta poliziai elkarrizketa bat egingo diegu. Ea zer memori ateratzen dute. Slow on the beat, fam. Kaixo, hemen aurkitzen gara hiru polizia hauekin. Zer egiten dizkizue grafitiak, artea ala vandalismoa? Vandalismo hutsa. Gainera gero, grafiti guztia garbitzen pasatzen dugu guztia. Eta garbitzaileak zertarako daude da? Alfer hutsak dira. Nire ustez ez lieke soldatarik eman behar. I'm next to your word shirt, my record sale. Grafitilari enganeguaz, ea, zer diozu jozu? Bai, hemen daude eta oraintxe galdetuko die. Zer dute zaizkizue grafitia? Grafitia kasako molatzen dute. Bai, zelante, dio. Grafitia gure bizitza dira. Arte hutsa dira. Grafitiak onena dira. Ni adi eta zu begira. Egitea, oso erraza. Kolorea naztea oida. ¡Que viene la Batman! Nigga, I don't give a fuck. Buck, die, nigga, you ain't my nigga. Jende gehiago beraie begira. Lan gehiago da guretzat. Eta dibertsioa beraentzat. Agur eta ondo pasa. Gucci sweater, Pele leather. I've been doing this for forever, so whatever. However, wherever, whenever. Why ever I back down, never.